Banderatxo eta puntu moreak kalean, gaur emakumeen ganako biolentziaren kontrako nazioarteko eguna dela eta. Donostian esaterako, zazpigarren urtez, hiriko autobusek puntu lila daramate gaur. Emakumeak iraintzen eta haien izena zikintzen duten eraso eta portaera guztien aurka daudela erakutsi. Batuka da Donostian indarkeria matxista gaitzesteko, bilgune feministak deitutako protestan milaka pertsonak aldarrikatu dute borroka hau ez dagoela krisian. Martxa eta elkarritaratze ugari egin dira gure herri eta hirietan, emakumeen kontrako erasoak gehituz doazelako. Ba, esan nahi dugulako gure bizitzetan ez dugula indarkeriarik onartzen, eta bai ordea aldarrikapena, askatasuna. Aurten 4.162 salaketa aurkeztu dira Euskadin, iaz baino 149 gehiago. Biktimen harrerarako zerbitzuaren arabera, emakumeak kontzientzia hartzen ari diren seinale izan daiteke. Kontrakoa gertatu da ordea Nafarroan, salaketako puruak 111 behera egindu. Horrek ez du esan nahi kaso gutxiago dagoenik, baizik eta krisi ekonomikoaren ondorio izan daitekela. Dirurik ez dago eta horrek banatzeko prozesua zaildu dezake. Egoera ekonomikoa bera ere muga bat dala, hainbat kasuetan harreman apurketa bat eman alizateko. Arduratuta daude, gazteen artean indarkeria matxistaren zantzuak gero eta handiagoak dira, eta hortxe erronka hezkuntzan sakontzea eta gazteak kontzientziatzea, instituzioei neurriak har ditzaten eskatu diete.